erabakiak plazaratzea besterik ez da falta, eta hori epaileen lana da. Jakina, zuek eman beharko dituzue zuen epaiak, lau talde hauetatik, hiru salbatuko ditugu, eta bat aldiz, kaleratua izango da. Lan hori banaka-banaka, banan-banan egingo duzue. Ez taldean, baizik eta erabakiak banan-banan plazaratuz eta azalduz. Norra hasiko da? Iñaki, hasi, jela vale. Igual. Nik uste dut pisu handiak entzen duela gainetik, ez da? Zer azken finean erabakia, azken erabakia azkenak hartu behar duela. Hor daukazu eskuartean, Iñaki, tablet bat, hor lau zenbaki, bat, bi, hiru eta lau, jarrita duen urrenkeran, zuk zanpatu botoi bat, eta argian hori piztu, ura libratuko da. Beraz, egon zaitezke zeruko argiaren zain? Argi-argi ez daukatze zanpatu. Baina geratu behar dut norbaitekin. Random taldea libre da beraz. Salbatzen du Randon, nire ustez puestan eszena delakoa oso garrantzitsua dela, delako, oso ondo abesten dutelako, oso ondo arnasten dute eta banatu dutelako kantua, eta etorkizuna dutelako. Hala, pasa. Zurinek? Bai. Zurine, zura da txanda bera. Zurine dago... Ez daukat oso argi, bai ditu dela bi buruan, eta bueno, bat lehenengo posizioan, orduan bueno, zalantzak beti ez. Irati! Uste dut indarra daukatela, gehiago eman aldutela, oraindik harritu algaituztela, eta horregatik eman diet aukera, aurrera jarraitzeko aukera. Ez da, erabaki erreza. Azkenengo esetik marroi beda beti. Bi geratzen dire, lautik bat bi geratzen dire, bat aukeratzen da. Da, klar, azken batien botoia pudure sakatzen dugune, ba, bat da, ez? Oinguan dire tokeiat. Ba, Isasiko ama eta No Limits, zue bietako bat, joango da etxera, izango da kaleratua, eta besteak Aze bandan jarraituko du. Ale sardui. Isasiko ama! Izasiko ama, uste dutelako mejor eulekela. Badekelako koherentzi bet, badekelako urte batzuk batera, eta uste dutela grupo bat kapaz izango dela euren artien lana ikieko, ez?